Ez ustekorik ez da falta izaten Donostiako zinemaldian, eta tarteka Azurolako butaka saioan ez da ere. Bukaera alde honetan, dagoeneko kritikaren solasaldia gaindituta, ba, bi gonbidatu ditugu, eta batetik ba, urtzi urkizu berreko kazerea gurekin dago, baina bere alboan lagun bat ekarri du, eta eskatuko nioke mesedez azaltzeko zein den. Ba, hemen daukagu, Hamaika Telebistan azkeneko asteetan ikusi dugun Zokorrizta handia. Gure superheroi berezia, ibili dena Euskal Herriko bazterretan, eta jakin dugunez, zinemaldian ere ibiliko da, eta beak kontatuko digu, beak esan beharko digu, ze asmo dakan zinemaldian, uste dut orain ere zitaren bat ba omen daukala, eta ikusiko dugu datozen egunetan ere ze egiten duen Zokorriztak. Egun on denoi, azteko. Egun on, bai. Ez, ba, pixka bat nire jarduna edo jarraitu duna ba, udara honetan jakingo du, ba, bueno, ni ba, jendearen zaintzaile edo pixka bat jendea nola dabilen edo ba, ba, kontrolatzea hortzen naiz, eta bueno, hemen zinemaldian jende pila bat etortzea, eta gainera, ez da, ba, bueno, ba, goazen liburutegi batera, eta listo, ez, ba, zinemaldia, izarrak datot, jende pila bat, hor emozioak, orduan ba, jendeak askotan ez dakizki kudeatzen emozio guzti horiek, orduan ba grupiak eta fanak eta guzti horiek ba eman dizaieketen ba infartuak eta gauzak pues pixka vigilatzea eta ba bueno gehiegi ere ez mareatzea jendia eta holako gauzak. Bai. Eta egon zara zaintzen dagoeneko fan ultrafan horiek etorri dira bisitari oso distantzia, nebengoz nahiko lasai. Nik uste toengoz jendea dosifikatzen ari dela bere emozioak eta astea aurrera joan ala eta bueno, nik uste bai hor gauetako jaietan ba pixka dor ba meskoa joten zaiola baten bati, baina bueno, oraingoz nik uste nahiko txintxoa dela portatzen eta orain dela gutxi ba hor Ricardo Darín kanpoan zeon eta nik esan ai Ricardo ai argentino eta hor jende asko ba ze pentsatu dezaken o ze pasatzen zaioke baina bueno, nahiko ondo, gila esan oraingoz nahiko ondo. Laster aipatu dutik izango zura beste zitarik, Arno Schwarzenegger ere hemen inguruan ibili zaigu azken egun hauetan eta ezagir berarekin egoteko aukera izan duzu. Aukera oraindik ez, baina harremanetan egon gea, ze bueno, nik bai baitut nere sareak eta ba aspaldianik ba bueno, Arnolekin harremanetan jarri ginen, ze bueno, iruditzen zitzaidan bea gobernadore izan zenean Kalifornian taola ba ba gauza batzuk edo hobetzeko bazituela eta ba bueno eta sortu genuen nola intente bat eta bueno arrezkeo harremantxo bat eta lengoan ba bialdizian mezu bat aber ikusiko ginen ez bai denik esan jode pues lanaren arabera eta bueno aukera badaka pues bai mintzat dago ez da igual nere lagun minetako bat baina bueno ulertzet ba berak eta gainera oraingo ba bere mozorro berri horrekin ekologistaren mozorroarekin ba bueno pixkat igual ba bere bihotza zabaldu dezake geixio eta oso berutzen zaite ja esan aurrean zan ere zein egin egoteko aukera izango duzu. Ba, nahiko nuke Monika Bellucci genean. Ze utzik ere, egia da, baina. Bai, ez neregatik, batez ere, ba inguruan ditun jendearen aurrean, ba bueno, desfibriladore bat eraman dezan eta ba bueno, kontu zibila dila jendearekin, ze igual ba alako batean ba sinkope bat eman dizaioke eta orduan ba kontua, hola, ba dekalogo bat, osasun dekalogo bat emateko eta aurrera horretarako. Bai. Ja, aurkitzen dudan eta ez dakit, ja jun den o ez dakit, zuek ikusi ez dut hemendik o ba, hemendik ez zaigu pasa. Ez da torri bizitan. Bueno, ba, nahi bestela, bestela bere managerrekin no hitze eingo eto. Ba, zuz zer ingo. Ja. Eta zure bilerak noiz ikusi izango ditugu? Ba, nere bilerak asteuntakoak igandean. Igandean gabeko 10etan beti hor 11 telebistan hor emate ditugu ba nere aste guztiko ibilerak eta gauzak eta azkena ez dakit zein izan zen ja inbeste lekutan ibili naiz ja nahastu zaitutela egunak, orduak eta asteak. Baina bueno, bai, ikusi nahi duena ba pixka zinemaldiaren inguruan, otzinearen inguruan aste honetan ba grabatuko duguna igandean hor. Gaueko 10etan izango da aukera. Zokorrizta, esan bezala, Hamaika Telebistan. Eta urtzirekin jarraituko dugu. Hainbat gomendio emango dizkigulako azken egunetan ikusitako filmen inguruan eta berezeki ere, ba bueno, Zokorriztak ere jakin itzake ba ikusi nahi badu eta ba segurtasuna bermatu alitzateko zinemaren horietan. Ze nahi zu esatea, Zokorriztari buruz beste zerbait, nik uste bai? Bai, irutzen zaidana da Zokorriztak joan beharko luke, bakizue John Malkovich dela epaimahaiko burua, sail ofizialekoa, eta egin beharko zinuke pres pixka bat handiari emateko sari handienak, sail ofizialekoak, ze ez dakit, nire irutzen zaita bidez, Reala edo Atletik txapeldunen ligako finalean balego, ba, egongo litzateke jendea eruo modun, hor presionatzen, arbitroei ere, segure, epailei Zokorriztak presioa egingo lieke. Orduan, bai, horregatik, orduan irutzen zait, ondo legokela, hor topatzen baldin bazu jatetxen baten edo Baskulinari Zenterren edo hor topatzen baldin bazu Malkovich presioa
handiari emateko sariak, zirut? Ni gaina hor, bai, presio baino nik uste berez aterako zaiola, zen Malkovich berez euskalduna da. Osea, Malkovich abizena, gero bitx gehiatu zitaio, minio, Malko bi dira. Bi Malko, bai, horretik an, orduan ba. Malko biren odol euskaldun hori agerian gehiatuko da, eta nik uste bera nahi gabe ere, pun, osea, handiaren alde egingo dula. Bai, bai, bai. Baina handia aipatu dugula urtzek ere ikusi duenez, ba nahi dugu bere iritzia jakin eta konpartitu dezala baita ere zurelako butakan. Zein da zure iritzia, irakurri zaitugu, badirudi gustatu zaizula, baina pixka desan aldi guztien den. Handia pelikula erraldoia da eta gomendagarria, orain jakin genuen nola zinemaldirako sarrerak berehala bukatu ziren eta orduan urriaren 20tik aurrera areto komertzialetan Euskal Herriko aretotan egongo denez, nik bakarrik egingo nuke da gomendatu filma ikustea joteko. Eta gero hitz egingo dugu, ze gauza gai asko daude handian barruan, aktoren lana sekulakoa da, teknikoki ere ez dauka inolako aitzakiarik, jaialditan ibiliko da, Londresen ibili ondoren gero ere jongo da beste toki batzuetara, zabalduko da nazioartean, neurri handi batean Loreak filmak izan zuen arrakastari esker, baina bai, handia film erraldoia eta gomendatzeko modukoa irutu zaigu, eta gaina sarire batera emango duna agian zokorriztaren presioari eska. Eta Malko B, Beach, Malko Beach, hori bai esan duenez euskalduna delako. Hala ere, nahiz da... Bai, hala ere, nabardura... Bai. Eta gaina, spoiler txiki bat ingoet, hemen digan atera eta berehala handiarekin elkartuko naiz, Eneko Sagardoirekin, eta ia ze kotatzei dan behar pixkat pelikulan inguruan. Bueno, aipatzekoa da, nahiz da urtzikin nabardura gutxen bat dituen eta ez du guztin nahi izan, irakurra duzuela berrian bere benetako iritzia handiaren inguruan, eta horren bai, aipatu behar dugu, uste dut erronkaren bat duzula zokorriztaren zatorri bai, aipatu ditugu hain bat artista ezagun, eta baduzu erronka berezi bat, uste dut zaila izango bela kumplitzen, baina ea. Bai, nik proposatuko nioke Monika Belutxirekin irudi batzuk edo, irudi intsinuante batzuk ekarriko bazenitu beste egun baterako, Monikarekin ea animatuko zinateken hori egitea. Zehaztu dezakezu insinuazioa, insinuazio positiboa, insinuazio negatiboa, insinuazio erotiko festiboa, insinuazio ludiko kirolaria... Bueno, insinuazio erotiko festiboa egin dezakezu Malkovichekin ere. Esan nahi zut, egin daitekelako emakume batekin eta gizon batekin. Malkovich aste osoan dago eta aukera gehiago dituzu. Monika Belutxi denbora gutxiago egongo da Donostin, denbora gutxiagon, bihar egongo da Donostia saria jasotzen, orduan bihar aprobetxatu, akuariumen uste fotokola dagola, eta ba, ea, uretara ere ematen duzun. Bale. Baina gaizki esaten da ez da Monika, da Monika. Monika, porque es muy Monika, o sea, berez zeukan senide bat mainoa, eta berez, aike Monika keres, eta gero pues, azkenean italiara juntzen bizitza, baina hasieran hor daude jatorri aragoi darrak. Bueno, abizenarekin Belutxi ere atera liteke beste ondori bat. Bai, hor hain dekan ez dut behitu, baina bueno, interneten bituko eta ber ze nolako etimologia dukan. Bai. Bueno, bintzat, aipatu larun batera arte duzula berenekin egoteko eta ona etorri eta esateko begira lortu dut erronka betetzea. Eta bentxe naiz. Ni saiatuko naiz, ni hitzeko gizona naiz eta saiatuko naiz betetzen. Ba, bukatzeko zuekin, biokin, non filma izan genuen sekulakoa pelikula. Non, hemen, ez. Eta ez, frantsesez. Ez, sekulako pelikula. Sekulakoa, sekula ikusi gabekoa. Bueno, nik barre pila bat egin nun, eta hori ere handia bezain gomendagarria. Bai, justu, ba, gure gorko azken bi gonbidatu berezi hauei agur esateko, Gaztazuleko lagunek ere kritika prestatu dute non filmaren inguruan eta hori xekin bukatuko dugu. Zokorrista, eskerrik asko gure izateatik. Zuei. Animo. Bai, zuei, ez dakazute lan makalata, eguna gutan hemen horru hemen jende pila bat pasatzen, eta hainbeste izar tartean, ez zaituzten nola supernova batek hartzen talertzen. Espero ez dagoen ez, eta urtizu ere eskerrik asko gurekin izateatik. Eskerrik asko.